Ondo etorri, podcast zaio barriaren lehenengo atalera. Aurrerantzean Durangaldeko lagunak eseriko iataz hemen ondoan. Lehenengo gonbidatua, Oiana Azkor Bebeitia. Oiana, zela zagoz? Ederto. Ezer baino lehen, eskerrik asko gure lehenengo saioan, gure lehenengo gonbidatua izategaitik eta hori sonartza gaitik. Plazer bat, okitxe meritxo hori, oso ondo. Zelako lasaitasunen ikusten zaitudan, ez da honko izango zugan. Bai, olako elkarrezketa ez duzti ardu, egidan, ni berbaiki ez teket pegarik, eta ganera lan lagun arteko gauza badanin, tranquilo nahu beretan, oso tranquilo. Baina normalean imaginatzen dut beti galapan ibiliko zara, ezta? Batetik bastera. Ez bakarrik mendian, zure eguneroko bizitzan bebai. Hori da, bai, nik ainek dikin dut menditzen, baina nire bizitzan eguneroko tasunien, bai, beti pisaka eta ezin gau. Eta zure eguneroko bizitza Durangaldeagaz oso lotuta dago, ezta? Esan gurot. Atletismoan hasi zinean, Durangon ze taldegaz? Biezabalen, bueno, ni hasi bainongo eskoletan, 6 urteaz. Gero handik eskolia maitute, institutora, Durangora, eta aukeri esan jarraitzeko hori, atletismoen Biezabalen. Jantzan behi bil izan zara? Bai, gabainoko talde batuak, dantza talde, gaur egun onion jarraitzen da. Bai, talde jarraitzen da, gukitxi genuen aspaldi, baina han be bai. Pandero gazue, bai. A ber, kontegu. Hor badagoalako Oiana Azkor Bebeitia bat, jendeak mendiagaz bakarrik lotzen dagoena, baina asko daukana oraindik, atzean, eta jende asko kakasu ezagutzen ez dagoena, ezta? Zati bat ez dau, esken alizen gainera zare sozialakin da iguel biztaratzen dalako gehiago, batez be, mendiko historizak, nire lanbidie be, albaitaria da be bai, nire txikiteko historizak eta, ez, eta bainoa Durangaldia lotuteko historizak eta ez. Zan duzu dantzataldie, eta panderu jotek genuen, hanbotoko ospoak taldien, Durangon, alkartzen ginen Durangaldeko jende batzuk, hor bebili ginen, eta orokorrien kulturiaz zertuteko gauzetan, bai. Kulturiaz eta saltzagaz, ez da? Saltzagaz, egu beti apuntetan ga, bombardeo batera. Albaitaria zarala esan duzu, bai. Eta horregaz lotuta be, badaukozu harreman handia Euskal Herriko hartzai txakurren alkarteagaz beragaz. Bai. Lotura ezin handiagoa. Presidentea, zuzera? Gaur egun bai. Gauza da, hau Gerediaga elkarteaktik sortu zen historia bat undala urte asko. Guraik esan orduen hartzetxakurren txapeletek eta sortzaileetako bat. Eta ni beti etietu animali mundutik, animali ardiz egan hau asko guztu ezin jaten gauza bada. Eta gero apurtxo bat, ni haitxe izten joan zan, eta neus hartu nintzen apurra gehitxu hau. Gaur egun guraik undala urte bil zan. Orduen, aurten guri izena, igerzia guri izena ben apurtxo bat, relebo hori hartu. Eta neu egin apur bat, gehiago, involucra historia horretan, eta gaur egun lehendakarinaz. Zerako, horea, ez da? Aitan lekukotasun hain simboliko eta importante hori hartzea, ez da? Bai, haitxe beti zinda importante gutzat, beti, normalan moren, haitxe, baina haitxek Durangaldien da Gerediagan be, izin da pixuok inoen pertsona bat, oso bihergin esentzu hortan, erregintzan eta erroiotan, eta beti guizin dut apurtxo bat bideo hori jarraitu, eta okirokina okiri baino gehiago hartzetxakurren gu eate da gure elkartie. Elkartia apurtxo bat berrizteko, apurtxo bat ondo bideratzeko gogon bizan aldaketatxo bat, aukeratu bizan beste presidente bat, beste historia batzuk, eta zanen beti hau da aukeri guel, neu gehitxo usartzeko historia honetan eta bultzadi moteko. Hor, alkarte horrek badaukoz helburu batzuk, eta euretariko bat bada be, Euskal Hartzai txakurraren figura bera eta animalia bera, ez da hori potentziatzea edo zeintzu dire alkartearen helburuak? Gu apur bat, guk antolatzen duz txapelketak. Baina txapelketen helburue, apurtxo bat, txakur hori ez teiken galdu. Laneko, biherreko txakurre. Guk hartze txakurre kalien ikusten duen hartze txakurre ondo dau, baina gure helburua bai txapelketakin eta beste gauzatzu eitien, biherreko txakur hori mantentzie. Ez teiken galdu, ze gaur egun hartzaintza galtzen dabil, txakurre bera galtzen dabiz, beste arrasa batzu sartu die kanpotik eta bastante bastartu inda Euskal Hartze txakurre. Eta batez helburu nagusi da txakurre bera ez teiken galdu. Baina biherreko txakurre beti be. Gure helburua biherreko txakurre hori mantentzi. Zeuri, akaso Oiana hortik datortzu mendiagaz daukosun loturea esan dozu lehen bez, da? Kulturea, landa eremua, baserri animaliek hartzai txakurra bera asko guztau zinatzula eta horregaz lotura handia izan dozule.
Hortik datortzu? Mendiarekiko saletasunak kaso hurbil eukite horretatik? Oso hurbil, gu raike baserriku, ni hasinaz baserrezen, lehenguzuekaz, gure kanpo basi esan baserreziet, hortik mendire tietzen gainun. Ni txikitetik aitaz damaz joan izinaz mendire, asiga hori, baserrezen gana martien, txirretirez garrapetan, orduen lotura hundize beti okin ju, eta beti guztau bai, lotura hori, eta ikusten ez nik guztot galtzen da bila lotura hori, gogoi jau, lotura hori mantentzeko, eta hori, atzetxa goren zapleketak, gero beste hori, lurre naturie, gure ingurumena, zerikusi dekon gauzakaz, lotzeko gogoe bai. Artzai txakurra kaso galtzen ibiliko da bai, baina mendiek zikeran galtzen ez dut uste dagoanik, eta mendia aipatzen dagunean, esan gurot, mendi lasterketak, eta mendia gaztagoan moda hori, ez dakit moda bat deitzea igual errespetu falta moduen hartu leken, ez da inondik inola benire asmoa hori, baina esan gurot, modan dago mendi lasterketen... Bai, modan da ez da errespetu falti, realitate bada, nire ustez. Modan, ojo, olako bun bat egon zan, gaur egun dau, eta deko bere ni peligro zatitxo bat ikustutzet, zezaten gabiz, mendize gure maite dule, laturi maite dule, baina izan masifikazioek eta ez da laguntzen, ez da laguntzen pertsona bat, ez tekon lan mendizia zer ikusi, mendizietan edan gora eta bera, baina nun dauen bestak izan pertsona hori, orduen, karrera badeki olako geuta karrera gehiago da, mendize kako txartien modan dau, baina peligrotxueko, ez hori zainun bida. Arrisku ezberba egiten dozunean, gehiago imaginatzen dozu bizela, galtzeko arriskua, gero istripuak begoteko, beti be, parte hartzera zoazenean. Ez. Ala sabiz gehiago naturien inguruten nabil. Naturarekiko errespetu hori, zikintzea, ondatzea, horren inguren sabiz gehiago. Beti banandu izendonik mendi zaletasune eta kirola kompetiziora bideatute dauena. Ni mendizalinaz, guztainatak ineketan egin mendizen, bai, bat ez mendizalinaz, naineketa gotnaz mendire eta inek ez da izmatordu bat zuen, nien askongo kasko batzukin, ez dakit lan nauen be, jugunaz atzoinaren buelta eta adibidez, da bai, ruter dingot, baina nun baita llegau eta arnazia hartu, egin dau basu dau berde, dau, txorizek entzuten die pasaba da. Hoi da noi bizi, mendizi guztien jako hori bizi du, eta atleta batana, ez dakit, atletismoti datorna, ero asfaltoko bati, borrek ez dut asko ikardure. Eta jente asko abizartzen mendire, ez dut atxartu iruditzen, dano dugu eskubide menditzen ibiltzeko, eta baina saletzen badie, baina jente horre bai ekarten dau, hori, menditzea esken baten barriak menditzen egon, atletismo pista baten egon, eta gabizla galtzen zentzu horretan. Eta zikin jasunez esan duzu, nik zorionez olako salietan, entrenamentutan ez dute gauzan diri batzen lurrien, zozor bai, baina karreretan nahiko lotza garrasi da, gaur egun be bai, da insistitzen da asko, botaten da baina deskalifiko ingo dala, ez dakiz zer gauza asko, handa guzti, nik karrean nuela gel pilloa batzen duaz, gelak, plastiko zatizek, eta karreran geratzen da batu, ez kezin jot ikusi plastiko bat. Korrikan zoazen bitartan, kompetizioan basagoz be? Segundu begaltzen dira. Da ikusitak hartu, sartu motxilan da aurrera, ez dezu galtzen ezer. Da ikusten di asko, eta datuzu hori ez da, mendizen da bien bat, mendizen guztien jago batek, sekul ez da utxiko zikin bat mendizen, eta dagoena bat ungo dau. Eta berak eduten dagoena, barrero etxearen ungo dau zikine. Horren gabiz apurtxo bat, eta masifikazioa ipatu ope bai. Da bien hori, zega maizko horri bat ikusi dagoen gazte buruen ez, lan izen da, zako jente pilu eta ze impacto ekon horrepe hori be jakipiko agunke. Zer dan, ingurumenentzako milaka pertsona goti eskorri puntan. Eta ni neu bat izan ditzen, baina egize da hori danok imiko agunkela ariketatxo bat, bai. Eta horren inguruen esango neuke, betu, oin sortu da etiketa berdea, olako ekimen bat, da urnarketa bat, olako, eta oso, hainbat karrera batu di etiketa berde horretara, eta uste dala pausua, bintzet, hau, asiana bihurtzen olako gauza hundi bat, bintzet, kontzientzia iteko gentiei, bai, eta oso ondo da, baina ketean dani guztain jako, mendizean nahi guztain jako, baina muga batzu dauzela, eta hainbat etiketa berde horretan hainbat lasterketa, eta gero eta gehiago dauz, eta uste dala era bat, bintzet, frenetako, ero gentie, purat, pentsa hori iteko. Erronkez gabiz, zeuretzako dudabarik mendie eta kirola bera, erronka baten lez hartuko zu, ezta? Bai. Erronka, desafioa, ez dakit diferentziarik dagoan, bien artean. Nik erronka baino, nik neure kasuer, ni izan dute modu, ni asko guztien eta mendizen ibiltie.
Berintzen ibilkie da, nik entrenamentuak eta lagun batek ipintxuzte solako entrenamentu kurioso batzuk. Baina, personal trainerra dekozu? Ez, kurioso zanguro, zenik ni ez teket erlojurik, azteko. Ez teket erloju, pulsometrorik ez teket ezer. Kasio bat ez nabil. Hor, ni entrenamentuak, ez di entrenamentuak akotxa hartien. Lagun batek ipintxuzte, bueno, gaurrein ordu terdi, arnazketa lasaian, ipintxuzte. Claro, existe pini, ez da izan pulsazinotara, existe pini, claro, eta ez to gure. Zer da arnasketa lasaia oian azkorbe bitiaren zat? Bueno, gutxi gora bera, tranquil gotien. Gero bitut arnasketa ertaina eta arnasketa estua. Dornara bera antolatzen dut, baina oso relatibo da. Bueno, oianak ez dauko, hemen titular bat dago, ez dakit, oianak ez dauka pulsometrorik eta ez dauka... Bori, jente asko daki. Jente asko, bai, bai. Horretik inotu, ni menditze guztien eta, ni mendian bainekitan egin dut, eta hor balizuzte entrenamentu moduen. Eta hor balizuzte, bainekitan karreran ondo ibiltzeko. Nik ez deket hori, helburu erronka, aten bihotau, guztoko jatan, baina adibidez deket karrera bat Euskal Herriko txapelketi da mendi erronka, leitzan gainera, leitzan mendi erronka, eta Euskal Herriko txapelketi ultrena. Erronka bada, karrera ondo ikie, ez amaitie txopolbo, ze txarto maituna bendo musan, domo karrera izan zanien, da erronki da amaitzie, guztura amaitzie, eta txapela irabazten boia, la leche txingo ditzeke. Baina, konformetanaz, nine ondo sentitziaz, meta aiegetiaz, da esati oza. Aie honaz, inoaz 6 kilometro, tondo nau. Eta bestean apurtxoat, kakotxartzian, barren juste. Orduan zuk ez dokozu lan askoke muikorretan eta telefonatan daukien aplikazioak, pultsazioak, zenbat pauso emondo guzan. Ez Strava, talako historia. Ez ez to gure. Ez to gure. Ez to gure, zoklo ez to gure izan duen gitxeu. Zelan hasi zinean, ze momentutan esan zendun nire burua gainditu behar dut? Ze momentutan esan zendun jakin gura dut norarte iritsi naiteken? Bai, segule bez, ni pentsau. Ez da tipini segule... Eta txapelak orduen zaitik irabazi dozuz. Beste barik, entrenadoreak edo lagunek esan dutu lago... Gaitesunekin joalako, baina ez nuen urtetan, dikauzak ondo urtean die, Zauzenien tranquil, zauzenien... Nik ez da tipini... Egiz da zuk karrera eta basuez, helburu bat ipintxozu, txapela irabaztuten. Da irabazten bozu, oso ondo, sortan zuez, ez baten lehiaketa bada, ez da... Baina, ez da sekule pentsau, ni buru ganditu bide, gaur enbiot, ezke gainago izan dut hori pentsatiek. Enbiotela, gaur igezin hau nauden porea, aurten derri gaur enbiok itxi hau. Estresa dut hau. Aurten, ikusigu, alba du, lehinuko gaitzen, igual urtengo da bondo, igual ez. Baina, pentsatie, nire burue, oixen, jo karrera bat hobetu enbiot, eta enaz izan sekulolako gaztetan, doan ja adin bateteko horrek itxi hau. Dana dala, hori igual akaso izingo da, ez tozulako funtzionetan ia profesionalek funtzionatzen dabe moduan, esan gure badagolako kompetentzia handia, izena, sponsorizazioak... Ez que guazien nien, nabe esaten ni 2005-2006 lehenengo mendiko lasterketia. Ez teko zarkusi egoengo mendiko lasterketakin. Nik inaben azpeiki lehenengo kue, urte ginen 30, urtengo genuen, eta esamen gaurten, jogoa, 30 kilometra eta martxa barik, baineketan. Beste historia bazan. Gaur egun da hori, bideratute izeten kirol profesional bat. Bai, eta denborak asko dabiz murriztuten, ez da? Claro. Oianak Hortazar batek esaterako, mendilasterketatan dabilenak bebai, arek aizkora bi edo, sari bi irabazi bazan zegama aizkorrin, 2011-2012an pentseta bat izan zala. Maikan bat, bai. Baina bere denborarik onena, eban garai bi horretan txapela irabazi eban garaietan egin. Ez, oin urte bero irengoa, onena. Hori da, ointxu egin ebazan Oianak Hortazarrek bere denborarik onenak, baina ez eban lortu bere burua gainditzea eta txapela irabaztea. Horrek esan gura dau, asko exigitzen, nivela asko igotzen. Nivela handize, baina gaur egun daulako bai entrenamentu, karo, esatutut, guazen jenien, ez, bai alimentazioe, bai entrenamendue, bai gaur egun lanak psikologora joeten die, dekien bere nutrizionistie, dekie psikologo, dekie fisioterapeutie, gu fisioterapeutean osa zeinen joeten ba. Zer zan hori, gero rabazta, igual hemen mine juenen bikot. Gaur egun da, ez, astero joeten die, hori, beste historia bat orden, karo, maitzapeterreko ortorbi da, ez que lehitzeke normala izango. Orduan, mendilasterketakaz zeuk bezan dozu, ezta? Sortudan moda horretan parte hartzen daben gehiengoak, badakigu gehiengotasunetan sartze askotan ez da lona izaten, ezta? Baina askotan
norberaren burua gainditu baino akaso egon leikela be nola baiteko pike bat bestea gainditzeko? Claro, existitzen da hori? Oso leia estu egoten da. Eta oso estu eta nik uste presiño ondila ekiela gaur egun korrikalariak. Ondila, baina horretik, ja, ondo emaitzat biher hori, gehi, karo, zuinoz, sponsor bat atzetik, ero batzuk soldatie badaki, soldatatxo bat atzetik. Karo, zuk emaitza biosuz. Sponsor emaitza lortzen, kendukotzu sponsorra, kendukotzu danalako orduen. Presiño horrek, ekin dauna da, karo, sauz, lehiatu bizat topera, baina, karo, este partideko ez, eguneko bizimodu ebe, abeslako edan. Presiñoaz bizitxe egunero, entrenamiento kondoen bia, esposo entrenamentan ondo itien, ostra, gaur zatu abeslan hauen azte burekora. Buruko presiño hori, psikologo eta oin dauz, dana deki, psikologo bat, joeten dien baiten, bidalako. Orden, nik hori dan hoi, enaben bizizien, hasin itzen nien, eta gaur egun ez du gure bizitxe. Ez que ez duzte inungen bizitxe egin motea, ni tranquilo bizinaz. Ni entrenamiento txuen niriek, eta listo. Dana dela batan batek esan leik ez da. Bueno, baina, nik hori da gure dudana, eta nik hori egitetik bizigura dut. Esan gure, gaur egun gazte batek pentsatzen badu ez, nik mendien galapan edo korrikan egitetik bizigura dut. Eta hori lortzen mozu, zanak gure dut, hori besta utxartu, ez da norberak helburuak bete badauz. Hori da, baina eskuar da, holanda bien bat, argi dau, hori gu da, hola, dentik helbiliko. Zuk helburu hori badekos, klaro, hor sartu biza. Hori, ni neu, personalkin abilzaten, ni neuk ez dutela gure bizimodu hori niretzako. Eta gazti izango alintzeke, eta bi urtaz, ni bizitzen dut gaztetasune bestera baten. Nire kuadrille, nire juergatxuek, bestak izar, hori be galdu iten da. Sartzen basa oso, nire bizimodu hortik bideatukot. Eta lehen igunaz, soldatie eta bizitzi hortik. Gogorra da. Oso profesionala izatea zuen kiloetan. Esan zan gomendatuko hori, gazte bati? Ez, ni guztu libre dela bakotxa. Baina, eukera guztiek emoen da bitu, eukera baki zure bizimogu da. Ja, egia ni neu ikusten daz egola horretan, eta neuk hartuko nietzat. Baina zuen, josune, azken baten, bate gure dola horti bizitxe, klaro, batietu. Horti gure zu, gaina batzu dauz hor sartzen zata, jautik ez da gure urtetik gainera, sartzezak ero mundua da, dana moruan. Eta ni guztu pako txaska dela iteko gure dauena, ba, nik pertsonalki izan dut neuria. Bai, ogibideteatik eta tiratzatik aipatu dozula, zuk erabak izan duen albaitari izatea, eta gaur egun, zure eguneroko bizitza horretan dabil? Bai, ni, bueno, nire eguneroko bizitza pura komplikau da. Baina, goizietan, eldiket kakotxa hartien libre, apurata dainek eta txuk eta itxeko, kakotxa harten dinoz, bueno, ume bidekoaz, irutxak burdekoaz, etxie deke, baskaitxeken bide, etxeko ama, etxeko andrie, eta gero arratzalin bierra. Ni nau murrizketiaz nau midiela eta lau urduko zelaz deket, bierra deket, horren lau eta tizortzietara bierra deket. Eta laurek arte, moldatu binez apurtxu bat, ainek erainteko, etxe zerteko, eta, bueno, beste mila historia, ona torteko, hain gauz haiteko moldatu binez. Orde, bueno, krokik bat denge, eltzenaz, eta neko hilendu. Oiana, eskerrik asko, krokiz horretan podcast ekimen eta podcast barri honi lekutxo bat egitea egitik. Gure, sandu, gure pruebatxoa zara, aurrerantzean etorriako jakuse Durangaldeko hainbat eta hainbat aurpegi ezagun, kulturarlokoak, kirolarlokoak, elkartegintzakoak, herrigintzako lagunak etorriko jakuz, gehienak zeuentzako ezagunak izango diranak, eta zeu lehenengoa izateetik bereziki, eskerrik asko, gaur bertora tortegaitik. Eskerrik asko zui, placer bat izin da. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.